lamia dire, emakomi politak, hile Luzia, Rubiak, gerriteren emakomia eta behiti da amorrin figura, edo arraian figura. Eta kontatzen dute, garai batin etortzen zirela itxasotiken, eta unaino erreparatzeko zubiazpino. Eta hemendik berriz bueltatzen zirela. Eta dauke esku batin orraxi aurrezkua eta izpilua bertzin. Eta itxasun, ugaldin hemen aitzen omen ziren jostatzen eta orrasten eta hola, eta jendiek ikusten zutela erraten zuten. Lehengo zaharrak erraten zuten historia txuetan, emakumeek etortzen ziren unaino arropa garbitzera gualden, orduan itxetan etzen urik izaten, eta bat berezki gogortzen dut, erraten zutela alarguna zen, eta umetxo badazun mutiko kozkor bat, eta berekin eramaten zula beti gualdera, eta lamilekin taitzen omaintzen jostatzen. Eta behin errantzio lamari, ni banai egokin. Eta ura behi eramen zutela eta etzela agertu urte batzuz. Eta gero agertu zela egun batin, bera antzagoliken arropa garbitzen berriz ere, eta ama, ni naiz. Eta hau da nire umetxua. Eta lamio bat besotan etorri zela, eta gu bizi diren lakunera ederki bizitzen da, eta etorri gurekin, eta beri hartan arropak utzi, eta lagunari agurreran, eta gai gotzutara ikusi, ura behi eramen, eta gai gotzutara ikusi. Eta hori gertatu zela erreparatzeko zubiunen azpilin. Behin urruti ginen Narbateko tunela pasatuta, kordela azken dugu botaria, eta alegatzen ura oso txikia zen, eta ikusten ginen sekuloko bitxu, eta ez dakin zer da hori, eta ez da posible, holoko amorria handia, eta ikusten ginen mugitzen zen, eta kordela dena biluzun iskin batera, eta arrunt aurra ginen, eta orduan izitu ginen, eta arek ura guartu zen izoki ezela, eta nola ere eminte ginen nola, hasi ginen kordela atetzen alginuna, nik nakin ezertzen izokia, eta nire anaio gutxiu niminoetik igua zen, eta kordela hasi ginelik atetzen, pizti, plasta, pustana, Jozu, Jesu Kristo, guizitxu ginen lasterka kanpora, eta joan zen bere kordelakin. Eta ez ginen gehiago ikusi.